Gero musikaria, eta gauza asko gehiago da. Baina, 2017 aurrera, doktorego tesi bat defendatu zuen, hain zuzen be, soinuaren bilakaerari buruz, horrela bilakaera, eta soinulariari buruz. Tesiaren zati handi bat soinularia dira. Neuk bere lehenengo lana, 1980ean Busturialdeko soinulariak, koordinistak izan ziren. Eta gero, arrezkero, eskualdez eskualde joan da egiten, baina tesis bat ez da bakarrik datuen akumulazio bat. Gero, gogoeta bat dago. Gogoeta batekin, baita ere, tesis bat. Nun, noiz eta zer gaitik tresna honek, orain joten egondan tresna, akordioiak, soinuak, hain denbora laburrien, ez bakarrik Euskal Herrian, Europan, Europako fenomeno bada, arrakasta izaten du. Eta bereziki arrakasta dauko herritar jentin artin. Proletarioak, langile klesen aldetik eta herritar klesen aldetik. Jente sumen aldetik. Eta nun, hirigunetan dauko arrakasta. Eta eredua Europa mailan, bankitxuko erabela, nabizagoen, eta hori ikusi behar zen Euskal Herrian zelan egiten da. Hori da bere ikerketa. Eta ikerketaren zati bat, ikerketa mila horrikoa da, hor eskaita dago, Euskal Herri Unibertsitateko webgunean, denok irakurri leike ikerketa osoa, hemen ja laburtuta dago, da liburu eder bat egiten da, beren tesis nagusiarekin. Frogatzen, edo frogatu nahian, Bilbo, eta Bilbo barruan ez edozen Bilbo asko dagoz. Bilbo, bakotxak pentsatzen dugu leku bat, bere leku edala, Bilbo ugari dagoz. Eta Bilbo barruan badago leku bat, Kasilan, eta Kasilan, tik zelan zabaltzen den, soinu edo farrearen zabalkundea. Hori frogatzen da, tesis honetan. Horregatik, zorionak haieru, urte asko eta denbora asko hartu duzulako hau egiten.